Gauez ametsegin ahal baneza. Ikusmenak eta hitzarmen guztiak zer egiten dute egunez eragotzi besterik. Lo egin nahi dut eta nire loaldia bere irudi oroigarriak edertuko balu. Baina nolakoa du aurpegia Mirenek? Gogoratzen saiatzen naiz eta bere aurpegia zehatz oroitzen ez naizela ohartzen naiz saiatze berean. Gezurra dirudi. Nire bizitza mamitu eta piztu duen oroitzapen horrek ez du nigan izan ere isla aratzik. Gau minean behintzat amets egin ahal baneza. Orduan, zentsumenak eragozpenik ez dagienean distiratzu ikusten du animak. Gorputza itxarrik doi-doi begitza dezakeena. Itxaliko aldit aurki losakonak kordearen argi ahula. Beste egun bat joan zait, eta zer ikusi dut gau beltza baizik. Atzo oraindik zure ahotsa entzun nezakeen, oroimenean, erdipurdi bazen ere, eta zure begirune bigingarria argi samar neukan neure begietan betirako iltzatua. Mirenez ikusteagatik tankera horretan gogoetan, nenbilela, haren kaleran zabiatu naiz. Bidez aldatzea zer zen ez nekien gaur daño, eta haren eskaratze aurretik igaro ahal izateko. Zuzenean joan beharrean, zeharka joan naizenean, maite minduta nagoela ikusi dut garbiro. Bortitzago egin zaizkit bihotz artegaren taupadak, eta ez dakit nola esango. Lumarik trebeena baldar eta kamutz utza izango litzateke, egiazki erdibitu nauen ikusketa azaltzerakoan.